Esan da bezala gare urtani bihotela paren, eta puntu ontatikan pasatzea Irundikan etorrita, eta justu hemendikan hastea gainturizketako gainan igoera. Jende pixutxuk eta sufritxu utzeu eta puntu kritikoa da gutzako. Bizi oso nien izan denik korrika, oain dela 14 urte eukinula ziente bat, baina aurretikan korrika itxenun, konpetitzen ibiltzen nintzen. Eta urte batzuk egon nintzen azienten ondorioz geldik, baina berriz oain dela pare bat urte probatu nun handbike edo eskuzko bizikleta, eta nahi honek kriston libertadea amateit. Egunero zerbait inberrakat, eta horretikan gustatu itxezait deportea. Bauan handbike ateko dugu, aurrena montatu inberra dakat. Oain kurpilak jarriko dizkio. Seguridadegatikan gor lotuta jarri berra dare. Eta oain ja montatuta dakat eta jeistea bakarrik gatzea. Behobia etortzeko eta Espainiako edozein puntuta juteko autonoma naiz eta ez dakat inongo laguntza beharrikan. Guk indarra pedal hauekin nitxe dugu eta baita dakau frenua behaietik gertu errez manejatzeko. Manejan baikak independentzia handia emateit eta baita sortutako adrenalina eta velozidade horrek problemak hazten laguntzeit. Eta horrez gain baita jende diferentea ezautezu, toki diferentek ezautezu baita. Eta nahi ondo indi deporte honek eta ni jendea animatuko nuke gutxinez deporte hau probatzea. Baina dela 2 urte atean nintzen aurreneko aldiz. Eta azkenen gusanillo sortu zitzaian eta beti eguna aiatzeanen egurra emateko gogokin gehatzen ez behintzen. Bukaera aldeko jendetza horrek hasierako momentutan pasatako momentu txarrak hazten laguntzeu eta izugarria. Esaten dute abitibamento berehala datorrela. 6. kilometroan. Eta niretzat beti izan da puntu gogorra. Naiz eta urteak aldatu eta egoerak ere, beti gustora jun naiz. Eta deziatzen dago ailegatzea eguna juteko. 1987an tumor bat kendu zidaten, sabelako tumor bat. Eta, naiz eta tumorra kendu, gero, ez zidaten eman, ez kimio, ez radio, bakarrik medikazio bat. Onkologoak esan zidan kirola jarretzeko egiten, baina beti 180 egiten, ez inoiz ez euneko eguna. Eta orduan 2007an egin nuen lehenengo aldian, eta lehenengo aldian lagunduta. Normalean korrika egiten dut bakarrik. Eta oso ondo bukatu nuen. Beti medikazioa ez dut hartu behar aurretik, baizik eta geroago bestela ionik gabe geratzen naiz edo hobeto esan da pajara hartzen den. Eta niretzat da erronka bat, eta nik uste dut naiz eta gaixotasuna pasatu edo gaixorik egon, beti eduki behar dugu erronka bat edo aitzaki bat mantentzeko bizitza. Ez dugu eskutatu behar daukaguna, baizik eta aurrera egin eta bestei lagundu.